Benitok badauka abesti bat. Bea gaina oso salia da, Bai. Oso salia da. Ospakizun egunean, txapela horia erekinenean ikusi genuen. Kantatuko dugu Mirozarena denok? Goi-goian gure kaxa bukatzeko, bai? Venga, eskaileratara egoko gara, zuek ere jarri zutik, eta Benitorenarekin amaitu behar dugu gaurko gure kaxa esan bezala fundamentuz. Orioko arraunariak eta patroia eta entrenatzailea denak kantari jarri hor ditugu. Bueno, mutilak lehen da bizti eskerrik asko etortzegatik, plazer bat izan da. Sei horrelaxe eta 2018 ere aurrekoa bezain, oparoa edo oparoagoa izan da dira. Saiak ere ingo dugu eta abertze pasatzen den. Hau da postura, Julen. Eman play, nola da? Arraunariena, horrelaxe ekieto parau. Eta joan baino lehen, ze Oriotik oso apartez, bihar arralderagoaz, bihar gure kaxan Goenkaleko Koldo eta Goenkaleko Leonor. Play Benitori, eskerrik asko, gabon pasa, aupa Orio. Ez zara inoiz, bakarri joango, mirotz gogoa zure arnasa izango. Ez zara inoiz, bakarri joango, mirotz gogoa zure arnasa izango. Nere herrian, mirotz leinua, arraun horru bihozkaren oiua. Nere herrian, mirotz leinua,